Eustasuna, Eusuna Berekama. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenideok, aitor izagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihozurratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekateri dei egitera etorria Kristo erruki. Jesus jauna, guralde otoiz egiteko, aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, egizu mundu honek zure asmoen neurrian aurrera egin dezala. Emaiezu herri guziei egiazko pakea, eta lizari zure zerbitzu santuan zintzoki irauteko poza. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko tarregi bizi baita gizaldi eta gizaldietan. San Pedro apostoluaren epistolatik. Zenide maiteok, guztien bukaera laizter dator. Izan zaitezte beraz, zentzudun, neurritxu eta otoitzari eman. Baina batez ere zaudete beti elkarren ganako maitasun bizian. Maitasunaren pekatu asko estaltzen ditu. Eman ostatu elkarri. Marmarra ari gabe. Bakoitzak hartu duzu doai erabili ezazu elkarren zerbitzurako, jangoikoaren eta askotako graziaren banazaile ona bezala. Norbait mintzo bada jaunagoikoaren hitza esaten dezala. Inor zerbitzu egiten badu, egin dezala jangoikoaren aginduz bezala. Horrela jangoikoa gauza guztian aintzatzoa izan daidin. Jesukristo gure jaunaren bitartez, berari aintza eta ahalmen gizaldi eta gizaldietan amen. Zenide maiteok, ezarritu zuek aztertzeko zuen artean piztu den suarengatik, gauza harrigarri bat gertatzen zaizuelakoan. Poztu zaitezte, nekeetan Kristoren lagun zairatenak. Arren aintza agertzen denean, ere pozez gainezka egon zaitezten. Jaunak esana. Denok erantzuko dugu. Badator jauna lurra epaitzera. Badator jauna lurra epaitzera. Esazue, atzerrien jauna errege da, durbirako koloka ez dadin sendo ezaritz herria zuzen bidez epaitzen ditu. Badator jauna lurra epaitzera. Postu bedi hortzia, alaitu lurra. Horro egin beza itxasoak bertan bizi direnekin. Txalo egin beza landak bertan dauden guztiekin. Badator jauna lurra epaitzera. Postu bitez. Basoko zuaitzak jaunaren aurrean badatorrelako, lurra epaitzen datorrelako. Zuzen bidez epaituko du lurbira eta lehentasun herriak. Badator jauna lurra epaitzera. Aleluia. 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 Jauna zuekin. Jesukristo Evangelioa San Markosen liburutik. Jende taldeak goraka eta osanaka hartu ondoren, Jesus Jerusalengo jauretzean sartu zen. Begiratu zituen inguruz guztiak eta Betaniara abiatu zen 12ekin, berandu baitzen ordurako.
Biharamonean, Betaniatik atera zirenean, Jesus gosetu egin zen, eta ostotan zegoen pikondo bat urrititik ikusita. Han zerbait aurkituko zuelakoan joan zen, eta bertara iristean ez zuen ostoa besterik aurkitu, ez baitzen piku denbora. Orduan, hau esan zion, ez bezain hori inoiz zure fruiturik jan. Ikaslek ere entzun zuten. Iritsi ziren Jerusalena eta joretxera sarturik, ansal erosketan ari zirenak botatzen hasi zen. Irauli zituen diru trukairien mailak eta uso saltzaileen aulkiak, eta ez zien uzten joretxe barruan eskuetan ezer eramaten. Gero erakusten hasi zitzaien esanez. Ez aldago idatzita, nire etxe otoiz etxe izango da herrialde guztientzat, zuek ordea lapur zulo egin duzue. Entzun zuten hori apaiz nagusiek eta idazlariek, eta ura nola galduko zebiltzan, baina beldur zioten jende guzia txoraturik bai zeukan bere erakutsiekin. Iluna barrean hiritik kanpora atera zen. Biharamon goizean, berriz igarozean, pikondoa zainetaraino ihartua ikusi zuten. Pedrok, oroiturik, honela esan zion Jesusi. Begira maizu, ihartu da zuk madarikatu zenuen pikondua. Jesusek erantzun zion, izan ezazue siniste jainkoagan, egiaz diozuet, mendioni norbaitek esaten badio, ken zaitez hortik eta zoaz itsasora. Bihotzean duda mudarik gabe, baizik gertatuko dela sinistuz iritsiko du. Horregatik diozuet, sinistu ezazue, otoizean eskatutako guztia iritsi duzuela eta hartuko duzue. Eta zutik otoitzean ari zeratelarik, norbaiten aurka zerbait baldin baduzue, barka ezaiozue, zeroetako zuen aitak ere barka dezazkizuen zuen pekatuak. Jaunak esana. Bueno, el Evangelio nos habla de muchas cosas, ¿no? El Señor del templo, purificación del templo, cómo expulsa. Se nos habla del poder de la oración, pedir, creyendo lo que vais a pedir, ¿no? Que se va a cumplir y se cumplirá. Bueno, pero más que fijarme en el Evangelio, insisto, que nos invita a esa fe viva, a ser conscientes, ¿no? De que Jesús es el verdadero templo, ¿no? Y que ha hecho de cada uno de nosotros ese templo donde Dios mora. Me quería fijar en la primera lectura, también de San Pedro, hoy preciosa, que nos invita también, primera cosa, ¿no? Dice a la oración. Estad, ¿no? Sed moderados, estad despiertos para la oración, para poder orar, porque todos somos conscientes de que pues, la oración es una cosa que ya, como yo oraba, ya oraré toda la vida, ¿no? Sino que cada día, pues, vamos a decir, como que exige ese esfuerzo de ponernos a disposición. No es algo ya conquistado una vez y ya está, ¿no? Y ya luego es fácil. No, porque nuestro natural, pues, para hacer algo sobrenatural como es el contacto con Dios, pues se revela, vamos a decir, pira a las cosas mundanas. Y por eso, y especialmente, bueno, todos, pero vosotros ahora, ¿no? Al atardecer de la vida y cuando flaquean las fuerzas humanas, pues también estar atentos. ¿Y qué es la oración? Pues el diálogo de amor con el Señor. Oye, un suspiro, un levantar la mirada, un brotar del corazón, coger la cruz y dar un besico, ¿no? Mirar una imagen y decir, Señor, te quiero. Levantarte a la mañana y decir, gracias, Señor, un nuevo día. Oración sencilla, pero sí que necesitamos, porque si no, pues nos dejamos llevar un día más, la rutina, y ya está, ¿no? Entonces, nos llama San Pedro a tener cuidado, ¿no? Para poder orar, ¿vale? Ser moderados, ser sobrios, ¿vale? Y también otra cosa importantísima, ¿no? Dice, bakoitzak hartu duzuen doaia erabil ezazue elkarren zerbitzurako, ¿no? Que cada uno, el don que ha recibido de Dios, lo ponga al servicio de los demás, ¿no? Bueno, pues todos, dice ahí cada uno, ¿no? Tú también, cada uno de nosotros somos importantes. No eres prescindible. Eso es decir, que nadie es imprescindible. Sí, tú eres imprescindible.
Dios te ama de un modo único y te llama a que tú reflejes su amor, su bondad, su belleza, ¿no? Su poder, su majestad, de una manera única, exclusiva a ti, ¿no? Y lo que tú no hagas, pues eso queda sin hacer. Y Dios quiere que tú hagas ese don que has recibido, ¿no? Pues de tu paciencia, de tu escucha, de tu alegría, de, yo qué sé, un contar un chiste, un compartir, yo qué sé, lo que sea, el don, la gracia que el Señor te ha dado, ponerlo al servicio de los demás, no dejarlo para ti. Ya sabéis la parábola esa de los talentos, ¿no? Que tenía miedo y se lo quedó encerrado, el don que había recibido, y no lo fructificó. Y se ganó la bronca del Señor, ¿no? El Señor nos ha dado dones para que fructifiquen, para que los demos a los demás, ¿no? Eso es muy importante. Y también decía San Pedro, pues eso, que lo más importante, el amarnos los unos a los otros, ¿no? Con paciencia, con bondad. Dice, el amor que cubre la multitud de pecados. Yo no sé cómo ha sido tu vida, ¿no? Seguramente todos, aquí yo el primero, hemos hecho muchas cosas mal, pero en la medida, ¿no?, que recibimos el amor de Dios y amamos, dice, eso cubre multitud de pecados, la caridad, el pedir al Señor que te transforme la mirada para amar al prójimo, para mirarlo como Dios lo ama, para servirlo como Dios le sirve, ¿no? Bueno, pues pidámosle al Señor, insisto, siendo conscientes, ¿no?, de quién vive, de quién ha hecho morada en nosotros, de que somos templos suyos, pues lo manifestemos al exterior, poniendo nuestros dones al servicio de los demás, sin cosas grandiosas, sino en lo sencillo, insisto, una caricia, una respuesta paciente, ¿no?, un chiste, una sonrisa, un ceder el paso, un dar las gracias, un pedir perdón, ¿no? Ahí se manifiesta pues el amor de Dios. Pues que así sea. Llenos pues de confianza y agradecimiento, le presentamos al Señor nuestras súplicas. Pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Escadezayun jaunari. Pedimos por todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad, para que trabajen por el bien común, por la justicia y por la paz. Escadezayun jaunari. Pedimos por todos nosotros, para que llenos del amor de Dios, manifestemos su amor, compartiendo con los demás el amor que de Él recibimos. Escadezayun jaunari. Y pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, hoy especialmente María Echeveste, Javier Otamendi y su padre Pachi. Escadezayun jaunari. Acoge, Padre bueno, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Zenediok, egin dezagun otoez guztio batean, Eliza osoaren oparea jainkoari eskaintzekoan. Jainkoa gorezako. Jainko jauna, zuk emana dugu, guk zuri eskaintzen dizuguna, eta zu gure zerbitzu bezala hartzen diguzu. Egizu, gure irabazirako ematen diguzunak, betiko saria ekar dezaigula. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Gora biltza. Eskerra jangoiko gure jaunari.
Egoki da bai eta zuzen nunai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti zantu, jangoikoa guztidun betereko horri. Zure semea gure salbatzaile bidal zeraino, maite izan bait duzu mundua. Pekatuan izan ezik, beste guztietan gure antzeko egin duzu. Zure semearengan maite zenuena, gugan ere maitatzeko. Zure esaneko izanik, eskuratu dizkigu berriro, gu zure esaneko ez izeagatik galdutako ondasunak. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, dire guztien aino jauna, zeur lurrate elikatza, zure bizira, osana zeru goienera, elikatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienera. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol gure zatekin netezen. Bera saltzutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien, zanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuen zat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta edan guztio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta azkoren zat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaran ogia eta salamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbizarion hartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango guan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gorita Santuarekin, Florentzio gure gozdenarekin, eta Lizizon guztekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Javier Otamendi eta bere aita Patxi, eta Maria Etxebeste. Eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren gu guztio betiko bizitza eritz dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, Pablo Seigarrena Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez orten zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeroetan zerana, santu izan ere zure izena. Zegoen bezala lurrean ere. Nahi guzu gaur benutako ogian, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorronei barkatzen diegunez gero, ez gaitzazu utzitetan erortzen, baina atera gaitzazu gaizatik.
atera gaitzazu jauna gaizuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta estualetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean. Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Emaiozu Elizari pakea batasuna, errege bizi baitzarra gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea betizuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren milotxa, zuten zen duzun munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren milotxa, zuten zen duzun munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren milotxa, zuten zen duzun munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren mildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsua jaunaren maira gituak. Jauna niez nahitzen egin zartzeko, baina zazuz bat eta zendatuko naiz. Egin dezagun otoiz.
Zure doai salbagarriak harturik jauna, apalik eskatzen dizugu. Orain janaritzat ematen diguzun sakramentu honek, betiko bizia iritsi dezaigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Erein kazazatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoaze jaunaren pakean. Virgina